Kaixo eta ongi etorri Adin Berri saiora. Adin Berri Gipuzkoako Foru Aldundia zartze osasuntsu eta aktiboa bermatzeko bultzatzen ari den estrategia da. Eta, era berean, Adin Berri helburu horrekin bat egiten duen telebista saio hau da. Eta horretarako adinekoen ongizate fisiko eta emozionala hobetzeko, ariketa fisikoa eta meditazio mindfulnessa egiten ditugu saio honetan. Gaurtik aurrera baina, 3. atal bat gehituko diogu gure saioari, osasun kognitiboa ere landuko dugu. Baina lehenengo, beti bezala, Inigorekin kirola egiten hasiko gara. Animatzen zarete gurekin batera gorputzan martxan jartzera? Goazen ba! Egunon zurine, egunon danoi, hemen gatoz gaurbe, gaurko honetan indarrezistentzien gau, berez ez ubiko elementurik, aulki bat nahi bada laguntzeko, beste lan dana, gure gorputzaz, hau pasuek, ongitorri danori. Gaurko honetan, erresistentzi lana, eta esan duten modu, ez biliko elementurik, gure gorputzaz, eta betiko lez, behitxik eta gora berotzen, esku jarri mokorrin, hainka bat atzin, guazen dano batea, astiro, aldatu, bizkarra beti zuzen, vertikaltasun hori mantentzen, aspertuko esaten, hainkak zuzen, 3, 4, da 5, guazen binaka, 1, 2 erdire, hori da, 1, 2 erdire. 1, 2 erdire, 1, 2 erdire, bi azkenak, 1, 2 erdire, 1, 2 erdire. Guazen bosnaka, 1 aurrin, 2, 3, astiro, 4, 5, gelditxu horratzera, 1, 2, 3, 4, 5. Oso ondo, hainkak zabaldu, eskuk gora, 1, 2, oso ondo, 3, 4, 5, 6, 7 hor, 8, 9, 10. Guazen zorbaldakin, 1, 2, astiro, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aldatu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bisa batea, 1, 2, 3, 4, 5, atzera. 1, 2, 3, 4, 5. On bat goitxik besti behitxik, eskerra, eskuma. Eskerraz eta eskuma. Guazen, hor. 1, 2 azkenak, 1, 2. Oso ondo, guazen ukandukin, 1 luze gora, 2, 3, 4, 5, 6 luze, 8, 9, 10 eta azkena, eskuk telebistari begire, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bi azkenak, 1, 2, oso ondo, askatu bezuk, askatzen dugu hor, eskuk ipini mokorren, behitxikasi, astiro, 1, 2, 3, 4, 5. Eskerre eta eskuma, 1 eskerrin, 2, 3, 4, 5. Oso ondo, gaurren gau zirkuito erara, ariketa bat bestin atzetik, eta hasiko apur bat berotzen. Gaur berotungo hemen, oinez, leku hortan oinez, besukin laguntzen. Guazen hor. Beste 5 segundotan, jarraitzu, 3, 2, 1, oso ondo askatu. Askatzen dut hor. Guazen, berotzen, nahi da benak, mantendu hor, eta bestelan segi neguaz oinez. 3, 2, 1, askatu, guazen hor berotzen, nahi da benak hor, edota neguaz. Segi hor, berotzen, eskukin lagundu, zelan ez, 3, 2, 1, askatu, lehen ariketa, hasikoaz, pausu bat eitzen aurrerantz, pausu batein, heldu,
eseriali txiki bat hainka bakarrakin eta gora. Venga, guazen. 2. Ezin bada laguntzakin. Aulki hortan. 3. Guazen. Pausu bat. 4. 5. Bizkarra beti zuzen. 6. Nahi bozue, lagundu, horman ipin izku. Guazen hor. 8. Pausu bat aurrea. Heldu. 9. Pausu bat aurrin. Eta bestelan jarraixan, 2 azkenak. 1. Gora. 2. Vertikala mantentzen. Oso ondo. Askatu hor. Urrengo ariketi. Horpuk elkarrik utzen. Punta kanporantz. 2 kixak. Gora. Hau aldot. Horman ipini eskuk. Hor. Balantza kontrolatu. 2. Guazen. Gorarte. 3. Gora, gora, gora. 4. Eutzi hor goixan apur bat. Lagundu. 5. Beste lan. Esku mokorrin. 6. Guazen. 7. Hor gora. 8. 9. Eta 3 askanak. 1. Gora. 2. Eta 3. Oso ondo. Askatzen dut. Eta honengot. Hainkak mokorran parin jarri. Eta eserialdi erdi bat ezin bazue laguntzakin. Da bestelan bezuk batera. Bale? Kaxoi bat ez duen aina modun. Beti paralelo lurrakin eta hortik bat. Gora. Oazen. 1. 2. Bizkarra zuzen. 3. Eutzi hor. 4. Oazen. 5. 6. Oso ondo. 7. Eutzi. 8. 9. 10. 2 askanak. 1. 2. Askatu hor. Eta 10 segundotan urrengo ariketi. Hainkak zabaldu. Eskuk telebistari begire. Eta gorputza berantz. Eta era bardinin eskuk gora. 1. Guazen. 2. Oso ondo. 3. 4. Guazen hor. 5. 6. Bizkarra zuzen. 7. 8 behian. 9. 3 azkenak. 1. Astiro. 2. Eta azkena. Askatu. Eta honengo beste 12 gurutzatzen. 1 gorarte eta horpo hori laguntzen. Berriz erdire. 2. Bale? Gurutzatzen. Eskuk oso luze eta beti mokorraz, gerri horren laguntzakin. Venga, gertu guazen. 1. Luze. 2. 3. 4. 5. 6. Venga, ritmo bat hartu. 8. Hau basuek. 9. 10. 2 azkenak. 1. 2. Askatu apur bat. Egin dugun lehengo ariketara. Askatu apur bat. Guazen. Pausu bat. 1. Guazen hor. 2. Astiro, astiro. Bizkarra zuzen. 3. Guazen hor. 4. Guazen hor. 5. Oso ondo. Ezin bada beti laguntzakin. 7. Gora. 8. Gora. 9. Gora. 10 eta 2 azkenak. Guazen. 1. Gora. 2. Gora. Oso ondo. 2 kixakin gau. Urtrao bat danok. Eta guazen. 2 kixak. Bizkarra zuzen. Horpuk alkarrik utzen. Punta kanporantz. Horman lagundute nahi bada. 1. 2. Maio baten lagundute nahi bada. 3. Guazen hor. 4. 5. Astiro, astiro. 6. Gora. 7. Guazen. 8. Astiro. 9. 10. Eta 2 azkena gorarte. 1. Eutzi. 2.
Ondo, hau pasuek. Venga, hirugarren ariketa, askatu apur bat eta 10 segundotan. Hainkak zuzen, besuk bebai, urten hortik eta bat, gora, bi, guazen, hiru, hor, lau, hor, hau pasuek, bost, gora, sei, gora, zazpi eutzi, hor, zortzi behian, gora, behatzi, eta guazen hiru askanak, bat eutzi, bi eutzi, hiru, eta askatu, ondo, hau pasuek. Venga, laugarren ariketa, zirkuitu honetako laugarren ariketi, hainkak zabaldu, eskuk telebistari beire, bat, bera eta eskuk luze, hor, guazen, bi, hiru, eutzi hor, lau, bost, sei, hau pasuek, zazpi, hartu ritmo bat, zortzi, behatzi, ezin bada bakarrik eskukin, 10, hainkakin ezin bada, 11, besukin bakarrik, 12, askatu apur bat, askatzen dut, eta hon, gurutzatzen. Hainkak gurutzatu, mokorrakin laguntzen, gehi besu, gertu, hiru, bi, bat, guazen, bat, gora, bi, hiru, lau, luze tope, bost, sei, luzatu gora, zortzi, behatzi, 10, bi azkenak, bat, bi, oso ondo. Venga, askatu, ja hasi da arnasketa hori, bisotza berotute ja, edan nahi bozu ultrago bat, venga, ni berangot, zuekin batera gogoratu beti ure ez da aukera bat, derrigortasun bat baino, edan beti ure nahi beste. Venga, guazen horrekin, hirugarren itzuli horrekin, eskatu apur bat, honengo hirugarren itzuli hau 12 barik, altzaen gau, bale? 16 jungo baz. Alda bena, jarraitzu. Bestelan jarraitzu 12ekin. Venga, gertu, hiru, bi, bat, guazen 16 horrek. Bat, astiro, astiro. Bi, eutzi, hiru, lau, bost, suabe. Sei, bilatu aurrin, zazpi, zortzi, lan erdixak eginde. Bat, bi, astiro, hiru gogoratu beti, mantentzen, lau, bizkarra beti zuzen, bost, sei, zazpi, eta azkena, zortzi, oso ondo. Venga, guazen hor, horpuk alkarrikutzen, punta beti kanporantz, vertikaltasune mantentzen, esku mokorrin edota orman. Guazen, estiro, estiro. Bat, bi eutzi goxan, hiru eutzi hor, bat, bi, lau, eutzi hor, bost, eusten, sei, astiro, astiro, zazpi, zortzi, lan erdixak egin deben, abeste zortzi, bat, astiro, bi, hiru, guazen, lau, bost, guazen hiru azkenak, eutzi goxan, bat, astiro, bi, hiru, oso ondo, igarten da hori, igarten di, hainkaia oso bero, bikisek igarten di hor, era horretan, urrengo ariketi, laugarrena, eutzi hainkak hor, mokorran parera, besu bebai, eta 16, benga guazen, bat, eutzi, hor, bi, gora, hiru, gora, lau, guazen, bost, oso ondo, sei, zazpi, zortzi, lan erdixak egin beste zortzi, guazen, bat, astiro, eutzi behian, bi, gora, hiru, hor, lau, bost, gora,
6, oso ondo, 7, 8 eta azkena, 8, hau pasuek, askatu hor, beste 16 datoz, askatzen dut hor, hainkak zabaldu, zabaldu nahitxe, esku telebistari behiri jarri, venga, guazen, 1, gora, 2, 3, gora, 4, guazen, hau pasuek, 5, gora, 6, haupa, 7, utzi hor, 8, lan erdixak egin de beste 8, 1, bizkarra zuzen, 2, gogoratu beti hau dana, laguntzakin hain alda, ezin badainkakin, 5, utzi, 6, 7, venga, 8 eta askana, 8, oso ondo, venga, askatu, askatzen dut hor, eta askanengoko ariketi, gaurko azkena, gogoratu, ardatzetik urten, sorbaldak eta mokorra, eta orpo hori gorantz. Ardatzetik urten, eta orpo hori gorantz. Vale? Da horrek gehitzetzat, tope besokin, tope esku gluze. Gertu, venga, 16 di, 3, 2, 1, guazen, 1, mokorra sartu, 2, sorbaldak, 3, 4, hori da, 5, guazen, 6, 7, 8, lan erdixak, 1, gora, 2, 3, 4, eutzi hor, 5, 6, 7, 8, ondo, hau pasuek, venga, askatu hor, besuk, askatu hainkak apur bat, oso ondo, askanengoko urtrago bat emongo txau, venga, bat, danok gureraten, trago txiki bat, eta guazen, lasaitasun egoera horretara, hainkak batu, goitxik eta bera, luzatzen, esku kipini hor, gora, astiro, astiro, hartu lasai, bota luze, hartu arnaz astiro, sartu ukanduk, purua itirain barik, bakarrik sartu ukanduk, eutzi hor, bota luze, oso luze, hartu arnaza, esko bat atzetik, besti goitxik, astiro, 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 ba, aldatu, buelta bestera, bota luze, venga, gurutzatu atzamar horrek, sartu buru ondo, bilatu hor, biribildu ondo, luzatu topera, hartu arnaza, esku bizkarrera eta gora astiro. Venga, ba, berriz buelta, gurutzatu, hor. Astiro, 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 bueltan, eta gora. Oso ondo, askatu. Venga, lodixe gorantz, kolpe hor, ukandun, bizkarra zuzen beti. Hartu lasai, bota luze, ba, aldatu, eta buelta. Bota luze, venga, hartzot arnazi, hainkak zabaldu, esku mokorretik eta bat gora, hartu arnaza, eta alborantz, segi luzatzen goitxik, hori da, oso luze, hartu arnaza, aldatu, hartu hor goxan eta luze, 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 eta buelta. Venga, askatu, oiko tren hori, eta hon behiko aldera. Nahi bada laguntzakin, betiko lez, behitxi kolpe, hortik eta gora. Arrasketa hartu lasai, bota luze. Venga, aldatu besterantz, eutzi hor, vertikaltasune, bizkarra beti, zuzen, hainkak batera. Venga, askatu, gurutzatu engou, ba, gurutzatu, bizkarra beti zuzen lagundu eskukin, bizti lurrerantz, hartu lasai, bota luze, oso luze, hartu astiro gora, aldatu, ba,
Oso ondo. Astiro, astiro, astiro. Gora eta betiko lez, bi arnasketa golpe horrek, hankak batu, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro, astiro, gora. Segi hartzen, eutzi, ba! Astiro. Hau, pasuek, beste egun bat eta zurinekin jarraitzen dugu, agur, agur. Kaixo berriz ere, orain arte ariketa fisiko egin eta gero gorputzak erlaxatzen genituen, baina gaurtik aurrera atal berri bat izango dugu adin berri saioan. Ariketa fisikoarekin gorputza martxan jarri duzue dagoeneko eta orain garuna jarriko dugu martxan. Aurrerantzean osasun kognitiboa ere landuko dugu. Hau da, narriadura kognitiboa prebenitzeko ariketak egingo ditugu jolas modukoen bitartez. Baina hori nirekin baino beto Anerekin egingo duzue. Ane, Tita Alzheimerreko neurobiologoa da eta berarekin uzten zaituztet. Gozatu! Kaixo eta ongi etorri guztioi. Zurinek esan bezala, aurrerantzean osasun kognitiboa ere zainduko dugu adin berri saioan. Gure buruak osasuntsu izateko ariketak egingo ditugu, hau da, garuna entrenatuko dugu. Horretarako, exertzita programa izango dugu oinarri. Elkarrekin ariketa desberdinak egingo ditugu jolas modukoak, garuneko funtzio desberdinak entrenatzeko. Bai? Animatzen zarete? Goazen ba astera. Gaurko saioan, hasteko bi ariketa egingo ditugu elkarrekin. Lehena, oroimen semantikoa izango da. Ba aldakizue zer den oroimen semantikoa? Gure bizitzan zehar, munduari eta gai desberdinei buruz biltzen joan garen ezagutza multzoa da. Pilatzen joan garen informazioa. Adibidez, urak 100 gradutara irekiten duela, edo Frantziako hiriburua Paris dela. Eta oroimen semantikoa ez da adinarekin kaltetzen, kontrara. Urteekin batera, aberastuz eta zabalduz joaten da. Ezagutza gehiago biltzen baitugu. Eta honi lotutako ariketa egingo dugu. Bai? Bagoaz. Leku batzuen argazkiak aurkeztuko dizkizuegu. Ziurrenik ezagunak egingo zaizkizuenak. Batzuk ezagunagoak noski, eta beste batzuk ez horren ezagunak. Egin beharrekoa erreza da. Irudia dagokion izenarekin lotzea. Horretarako ondorengo urratsak beteko ditugu. Lehen da bizi, argazkietan jarriko dugu arreta. Detaileetan fokua jarri, bereizgarri egiten duen ezaugarrian. Honela, identifikatzea eta gogoratzea errezagoa baita. Ea leku horietako bakoitza izen batekin elkartu dezakezuen. Bai, dagoeneko prest zaudete, badakizu zein den leku bakoitzaren izena? Hementxe erantzunak. Lehenengoa, Kontxako baranda. Bigarrena, Baluarte jauregia. Gero, Debako Santa Maria Eliza. Atzetik, Deustoko zubia. Bosgarrena, Santa Maria katedrala. Ondorengoa, Gernikako batzarretxea. Zazpigarrena, Guggenheim museoa. Eta azkenik, Andra Maria Zuriaren plaza. Gai izan zarete guztiak osatzeko? Ea bigarren ariketa honekin ere asmatzen duzuen, ziur baietz. Aurpegiari arreta da bigarren ariketa honen izena. Izenak dioen bezala, aurpegietan atentzioa jarrita bi gauza landuko ditugu. Batetik arreta, bigarrenik aurpegien prozesamendurako neurona sareak. Ohartu gabe, pertsona konkretu baten aurpegia ikusten dugunean, gure garunako neurona sare espezializatuek begien, bekainen, sudurraren, konfigurazioa eta haien xehetasun guztiak analizatzen dituzte. Honela, aurretik noiz edo noiz ikusi badugu aurpegi bat ezaguna egiten zaigu. Ariketa honetan hori horrela dela konprobatuko dugu. Aurpegi batzuk ikusiko ditugu, eta guztien artean errepikatzen ez dena aurkitu beharko dugu. Horretarako teknika bat proposatzen dizuet. Aurpegi bat aukeratu eta berdinik badagoen begiratu. Honela, banan-banan, aurpegi bakoitzarekin. Begiratu arretaz, tartetxo bat utziko dizuet. Badakigu zein den errepikatzen ez dena? Hau da ez da? Zer moduz asmatu alduzue? Ez baduzue asmatu ez larritu. Garuna ere, kirolean bezala, entrenatu egiten da eta. Gero eta gehiago entrenatu, emaitza hobeak lortuko dituzue. Beraz, horretarako, gaur egin ditugun bi ariketa hauez gain, etxean egiteko ariketatxo bat proposatuko dizuet.
oroimen autobiografikoaren inguruko ariketa da egitera animatzen zaituzteguna. Badakizue zer den? Begira. Gure buruari buruz ditugun ezagutza eta oroitzapenek osatzen dute oroimen autobiografikoa. Proposatu nahi dizueguna zera da. Patxadaz eseri eta aspaldiko oroitzapen hoiei hautsa kentzea. Zer duzu gogoan zure lehen 10 urtetatik? Nolako bizimodua zenuen? Zertan jolasten zenuten? Zeintzuk ziren zure lagunak? Papera eta arkatza hartu eta hartu tartetxo bat oroitzapen hoien inguruan idazteko. Ariketa horrekin baduzue hurrengo saiora arte garuna entrenatzeko aukera. Hurrengora arte. Kaixo berriz ere, gaurkoan gorputza ez ezik garuna ere martxan jarri dugu. Ariketa fisikoa egiteaz gain, memoria ere landu dugu. Zer muguzanerekin? Ondo ez da? Saioa biribiltzeko orain emozioak landuko ditugu, bai? Goazen elkarrekin meditatzera. Beti bezala, horretarako aulki bat, banku bat edo esterila bat beharko dugu. Bizkarra tente dugula eseriko gara, inongo tentsiori gabe. Oinarri sendo bat ezarriko dugu, oinak eta ipurdien artean triangelu bat eginez. Eta gogoratu lesiorik baduzu, jar zaitez, eroso. Astera goaz. Meditazioaren unean barneratzen gara orain arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Pentsamenduak sortzen hasten direnean, konturatu nola sortzen diren. Saiatu pentsamenduak nondik sortzen diren ikusten.
zerk jartzen dituen martxan. Saiatzean, gorputzaren atalen batean tentsioa sortzen dela sentitzen baduzu, askatu tentsioa. Jarraitu jolasten pentsamenduak nondik sortzen diren ikusteko. Arretaren eta tentsio fisikoaren arteko oreka mantentzen ikasi. Erlaxatu tentsioa eta bueltatu arretara. Ondo neurtu esfortzua. Ez nekatu. Kontura zaitez, pentsamendua noiz hasiko erne zaudenean arretari eusteko egiten duzun ahaleginaz. Zeure burua behartu gabe, baina eutsi arretari.
aurkitu zure erritmoa. Deskubritu zer den tentsiorik gabe adi egotea. Praktikazazu astean zehar, egunean zehar, hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Orain, begiak ireki eta hasi poliki-poliki gorputza mugitzen. Zer moduz? Zer moduz sentitzen zarete? Erlaxatuta egotea lortu alduzue. Bueno, agurtu aurretik gogoratu etxean garuna entrenatzeko ariketa bat jarri dizuela Anek. Egitekoa erraza bezain polita da. Zuen bizitzetako lehen 10 urteetako bizipenen inguruan pentsatu eta pentsamendu horiek kuadernoan idaztea. Disfrutatu haurtzarora bidaiatzen. Eta besterik ez, gaurkoz, onaino. Eskerrik asko, etorren arte.